goaz. When your girls at the holiday get shown the door. Duela urte bete frontoi honetan bildu ginen, Gasteizko Ekaitz Samaniego gazteari elkartasuna eta babesa adierazteko. Auzitegi Nazionalak ezarritako 8 urteko kondenaren harira, bere eskubide politikoa gauzatzearen kondenatuta izan zelarik Ekaitz. Eta gaur urtebete pasatuta berrioaren menbildu gara, Gasteizko frontoi honetan Oarsoaldeko 6 gaztei ere gure elkartasun eta babesa adierazteko. Edozein jendartetan gazteria da aldaketaren motorez eta horregatik sistema ere horren kontziente da eta horregatik kolpatzen gaitu, ez? Espainiar eta Frantziar estatuak ere gazteriaren indar eta bodere horren kontziente izanik, gazteria azken urte eta markadetan kolpatua izan da etengabe Euskal Herrian. Estamos aquí para intentar apoyar a estos chavales que están en la misma situación que estaba mi hijo hace un año. Quiero que todo el mundo sepa que no es nada fácil, que se pasa muy mal. Pienso que siguen los mismos condicionantes que existían entonces. Los condicionantes son que son jóvenes, tienen ideales y encima les ponen ilusiones y eso quiere decir para España que son terroristas. Araban ere badaukagu gazteriarekiko zapalkuntza honen berri, izan ere datorren hilabetetan 10 gazte izango dira epaituak Audientzia Nazionalean, eta guztionengatik Oarsoaldeako gazteei gure elkartasunik beroena eman nahi diogu eta helarazi nahi diogu eta gure etxeko ateak irekita dauzkatela jakinarazi. Eta gaurkoan berriro, Matrioska kaleetara ateratzen dugu, 6 gazte hauei, beraien militantzia politikoa gauzatzeagatik, beraien eskubideak praktikan jartzeagatik, espetxeratzeko mehatxupean dauden gazte hauei elkartasuna adierazteko. Eta orduan Ekaitz atxilotua izan zen egunean eskuetan atera zuen pankarta zioen moduan, aski da, ni una más. Horregatik ere, hemendik Gasteiztik, esan nahi dizuegu, Oarsoaldeako 6 gazte horiei, gure etxetako ateak ere zabali dituzuela. Aupa zuek eta animo!